kasio. Zer nuen behar gira, gustatzen zaizu zapata, bisinatzen ari da. Zer baina gehiago ez. Eta... Zori, boste euro. Zori, mi azker, agur. Amazazpi. Kaixo. Betiko nire izu, jota. Ez, gaukon, erazu larri bat dut, aldezunean azkarregi etxera torri. Bale, agur. Agur. Urrengoa. Kaixo! Kaixo, zer razo ezena? Juan Jose! Eta zer razo ezen zaizu? Kokodriloak goeaztian ikusten ditu dala. Jo, ba, hori begiratu behar dugu, eh? Bale! Etorri nirekin.